genero arrakala deitzen zaio emakumeak interneten gutxiago egoteari. Zein da emakumeek duten lekua eta eragina sarean? Ba, bueno, genero arrakala, interneten gertatzen den genero arrakalaren esanahia aldatu izan da urteetan zehar. Hasiera batean, emakumeak gutxiago ziren interneten, hau da, gizonezkook gure kopuru aldetik gehiago eginen. Eta hori amaitu egin zen. Hori amaitu zen, orain dela 10 urte, 15 urte. Alde horretatik, arazo hori konpontuta zegoelakoan geunden. Gauza da, aztertzen genuenean zen olako eragina zuten emakumeek eta zen olako eragina genuen gizonezkook, ba, ikusten genuen oso ezberdina zela eta arrakala hori lehen baino agian arriskutsuagoa zela, zeren eta aurkitzen genuen eragina batez ere gizonezkook genuela batez ere interes publikoko gaietan, ez da? Zeren eta alde batetik pentsa genezake borondatezko gauza batela eta egia da hor hori gerta daitekela. Baina beste hainbat esparrutan ere benetan uste dugu emakumeek ez dutela zuzendari izan nahi eta nahiago dutela garpiketa edo beste pertsonak zaintzeko laneak eragiten. Ba bueno, ba uste dut hor nahi baino gizarteak bultzatzen zaituela lan batzuetara eta beste batzuk oztopatzen dizkizula, ez da? Orduan, ikuspuntu horretatik arrakala egon badago, ez da kopuru arazoa, baizik eta eraginaren arazoa. Bai, bueno, Ikerrek planteatzen duenarekin erabat ados eta nik hor jarriko nuke apur bat asentua, ezta? Borondatezko erabakien batura horiek zeintzuk diren definitu beharko genuke behar bada eta nola eraikitzen diren bai borondatea eta bai erabakiak. Baita nola ordenatzen diren lehentasun pertsonal horiek ere, zein irizpideen arabera, berdin gertatzen dan gizon eta emakumeen artean. Bueno, ni emakume jaio naiz, baina batez ere emakume egin naiz, ezta Simone de Beauvoirrek azaltzen zuen bezala. Eta egite horretan, pues agente desberdinek duten pisua aztertu beharko genuke behar bada, eta hori mezuak zeintzuk diren, nola heltzen zaizkigun, bai emakumeei edo bai gizonezkoei, eta horrek zelako inpaktua daukan borondatezko erabaki horietan. Nik uste dut, bueno, pues, emakumeok espazio publikoa okupatzeko ditugun zailtasun edo erreserba horiek erreplikatu egiten direla. Sarean ere espazio, sarea bera espazio publikoaren isla den inean. Eragin arrakala honetan, ikusi duguna izan da batez ere interes publikoko gaietan arrakala hori handiagoa dela. Eta zer esan dugu interes publikoa alderatzen dugunean publikoaren interesarekin, bazken finean, gizarteari benetan importatzen zaizkien gaiak. Demagun, datorren astean, futbol partido garrantzitsua izango dugu Atletik eta Realak, kopa finala jokatuko dute. Niri futbola bazait gustatzen, horrek ez du nirengan inolako eraginik izango. Hau da, niri berdin zait egun horretan futbol partido bat egotea. Baina politika kontuetan, edo ekonomia kontuetan, edo adibidez osasun kontuetan, hor nik esan dezaket berdin zaidala beza igotzea, baina beza ordaindu beharko dut. Beraz, nik ez dut horren kanpo geratzeko aukerarik. Beraz, ez da ja borondatezko goza bat, baizik eta gu hor gaudela nahi eta nahi ez. Beraz, interes publikoko gaietan, emakumeen presentzia behar dugu. Ez bakarrik emakumeen eskubideak bermatzeko, baizik eta gizarte moduan, denoi erantzun hobeagoak lortzeko aukera eskaintzeko. Hau da, lortzen baldin badugu gizarte osoaren eta ez bakarrik erdiaren eragina eta ahotsa entzutea, ziurrenik erantzun eta nolabaiteko soluzio hoberagoak lortuko ditugu gizarte moduan. Eta beratxago bat izango gara, azken finean. Informatika matrikulatutako unibertsitateko ikasleen 3 laurdenak baino gehiago gizonezkoak dira. Zein neurritan lotu daiteke hori sareko emakumeen ordezkaritza txikiarekin? Bueno, horre gu beti hemen agian komunikazioan gaudelako eta komunikazioaren aldarrikipena egiten dugulako, baina ematen du beti interneten eta teknologia berriak ditzen diren horietan ja berriak ez direnak. Ba, hor beti nolabait teknikarien garrantzia edo teknologiaren garrantzia goraipatzen dela, da? Eta hori da telebistan gertatzen. Hau da,
egunero ETB batek gaur egun ateratzeko ingineri pila behar dira. Hau da, hoi zen antenak daude, sekulako tramankuluak sortu dituzte hori guztia igortzeko, baina horrez gaitu kezkatzen zeintzuk diren txinden teknikari horien generoa, ez da, eta ingineri horien generoa. Eta internetera goazenean ematen du hori informatikak sekulako garrantzituela, eta guk ez dugu horrelako ikuste. Hau da, hemen importatzen dena da, erramintak nork erabiltzen dituen, erramintak erramintak horiengan nork duen erabakia. Orduan, hor ziurrenik informatikariak alde bat dira utzi beharko genituzke, eta komunikazio adituak horre aurrean jarri, azken finean, edozein telebista programa, edozein irrati programa, edo edozein paperezko egunkarian bezala. Horri, imprenta bat, egunero berria ateratzeko ezinbestekoa da, bai noski, baina hor importatzen dena da, Martxelo eta Mendiren lana zuzendari moduan, ez da? Eta ez imprenta hori maneiatzen duen pertsonaren generoa. Bai, guztiz ados, eta hori esan da, nik errebindikatuko nuke emakume bezala, pues, denaren erdia. Bai, teknikari arloan, eta bai, beste guztian ere, ezta? Beste, ezinbestekoak diren funtzio guzti horien artean ere, bai. Nik hemen, eta behar bada aurrerago solasaldianen aterako den gai bat ataran eko nuke, eta da, erreferenteen garrantzia. Ezinbesteko tasuna. Bai, sarean, eta bai, bizitzan orokorrean, ezta? Erreferenteak ikusgarri egitea, irakastea eta erakustea. Eta bueno, ni bai azpimarratu nuke hor, Euskal Herriko Unibertsitatean, adibidez, kultura zientifikoaren katedran, pues Juan Ignacio Perezek zuzentzen duen katedra horretan egiten den divulgaziorako lana izugarria dala. Eta hor nire erreferentetako bat dago, ezta? Marta Matxo, eta berak emakume zientzialariak ikusgarriteko, erakusteko egiten duen lan izugarria eta hain importantea. Oso zaila da pentsatzea zer izan nahi dugun, edo erabakitzea zer izan nahi dugun, erreferenterik ez badekogu. Erreferente inspiratzaileak behar ditugulako. Eta nik errebindikatuko nituke erreferente inspiratzaileak arlo guztietan, ikerrekondo azpimarratzen zuen bezala, ezta? Parte teknikoan, baina baita zuzendaritzan, erredakzioan, eragin hori lortu ahal izateko. Ohiko komunikabideetan gero eta emakume gehiago dago, baina ez hainbeste postu exekutiboetan. Profil berak erreproduzitzen dira baliabide digital berrietan edo aldaketak ikusten dira? Datuak hor daude, eta gure fakultatean adibidez, gu gizarte eta komunikazio zientzen fakultatea gara, eta gure fakultatea, bueno, komunikazio arloan hiru gradu ditugu. Kasetaritza, ikusentzunezko komunikazioa, eta publizitatea eta harreman publikoak. Gure fakultatean historikoki eta gaur egun ere bai, ikasleen artean emakumezkoak gehiengoa gara. Gaur egun uste dut 167 garala. Gainera, ez hori bakarrik, kuantitatiboki bakarrik, espediente honenak gehienetan emakumezkoenak esaten dira. Unibertsitatean gainera aukera gehienak atzerrera joateko bekak edo praktika egonaldiak egiteko aukerak, beti nota kontutan izan da esleitzen dira. Orduan hor, aukeren gehiengoa emakumezkoen esku daude. Edo dago, baina zer gertatzen da, salto ematen dugunean, akademiatik profesiora, hor berakada, lehenengo berakada bat dago. Eta profesioan promozionatzerakoan, beste berakada bat ematen da. Orduan, zergaitik, bueno, pues hori da gakoa, ez da? Ze elementu baldintza zaile sartzen dira jokoan. Hor. Eta horra eta jartza ezinbestekoa da. Komunikabidetan orokorrean eta digitaletan ere bai izango nuke, ez da Iker? Ba bai, zeren azken finean, horren arte ikusi duguna izan da, berdin dio dozin enpresatan, genero arrakala aurkituko dugu lanpostu eksekutiboetan eta lanpostu nolabait teknikoetan edo zuzenean eskulana eskatzen dutenen artean. Baina kasetaritzan badira beste arrakala batzuk. Hau da, beti garrantzia dagoenean, edo beti maila ezberdina daudenean, eta hori kasetaritzan aurkitzen dugu adibidez iritzi leku horietan, ez da? Zeren eta berriak egiteko edonor balio du. Eta emakumeak eta gizonak aurkituko ditugu berriak egiten. Baina iritzia ematerakoan eta iritzi orrialdeak betetzen eta iritzi iruzkinak idazten, hor batez ere gizonezkoak aurkituko ditugu, eina handi batean, eta
hori neurtua dago, 120 eta 130-en bitartean dagoela estatu mailan emakume iritzigileen artean. Beraz, hor zenbait arrakala ezberdinak aurkitu ditugu, segun eta non jarri gure begiak eta segun eta zer ikertu. Eta beti, nahiko zoritxarrez koherente izango da. Zeren eta alor guztietan, izan beharko luketen, baino garrantzi erdia dute normalean, zenbat eta gorago joan emakumeen presentzia. Beraz, hor interneten aurkitu duguna bereziki da, hau, aurretikan genituen komunikabideetan, baino okerrago dagoela. Zergaitik, ez daudelako mugarik. Hau da, egunkari batean, teleberri batean, gaur egun batean, badira zenbait minutu, zenbait orrialde banatu ditzakegunak. Baina interneten ez dago horrelakorik, internet berez infinitoa da. Beraz, amaigabea den horretan, neurri eraginkorrak jartzea, benetan portzentai horiek nolabait orekatuak egoteko, ikusi dugu lan handiagoa dela eta arazo handiagoa dela. Berez, komunikabide hobeago ematen zuen hori, ikusi dugu okerragoa dela genero berdintasunareko. Zer egin behar lukete administrazio publikoek, enpresak eta oro har iritzi publikoak arrakala digitala orekatzeko? Gure ikerketa taldean, bitartez ikerketa taldean, planteamendu erradikalaren aldekoak gara. Eta erradikala esaten dugunean ez doa agresibitatearekin lotuta, ezta? Feminismo erradikalak aldarrikatzen duen bezala sustraira joan beharra defendatzen dugu. Hasierara. Eta hasiera zein da? Hezkuntza. Eta hezitzaileak diren agente guztietara. Hezkuntza sistemara, baina baita familiara, hedabideetara. Zergaitik, guk sinesten dugulako berdintasunean hezitz gero berdintasunean hasi egiteko aukera izango dugula. Baina bestela, pues oso komplikatua izango da. Bitartean zer? Bueno, pues bitartean ekimen zuzentzaile guztiak diskriminazio positiboa guzti hori oso ondo etorria izango da. Eta gehitzera datoz, nola ez, baina sustraitik aldaketa planteatzen ez dugun bitartean, pues zuzentzen egongo gara. Bai. Barkatuko didazue, metafora bat kartzea gustatuko litzaidake. Orain dela urte eta piku, Parisen jarri zituzten zenbait bidegorri, Parisen erdialdean. Bueno, pasadan astean argitaratu zen inkesta baten arabera, bidegorri horien erabiltzaileen 60%, hau da erdia baino gehiagok, lehen ez zuen bizikleta hartzen. Hau da, bidegorria zegoelako bizikleta hartu dute. Eta ez bakarrik bidegorria lehen bizikleta hartzen zuten entzako baliagarria zela. Horrekin zer esan nahi dut, bidegorriak behar ditugula. Hau da, guztiok, eta ere gizonezkoak esan nahi dut, behar dugu horrelako erreferente potenteak izatea. Gu konturatu behar gara, edozein komunikazio egiterakoan, gizonezkoak eta emakumezkoak behar ditugula. Bide horiek egin behar ditugu, bide horiek zabaldu behar ditugu. Kongresu batera baldin bagoaz eta bertan gizonezkoak bakarrik baldin badaude, konturatu behar gara, hor gizartearen ikuspuntuaren erdia falta zaigula. Eta berdin zait, ze eremutan eta zeien alorretan den kongresu hori. Hau da, hemen, Leire eta biok egon beharrean, bigoz gizonezko bagaunden gure solasaldi marabilloso hau egiten, ziurrenik, ez bakarrik gai hau delako, baizik eta dozin gaietan, pobreagoa izango litzateke. Beraz, konturatu behar gara, erreferenteak lehen, Leire ondo baino beto azaldu bezala, inoiz baino garrantzitsuagoak direla. Eta beraz, erreferenteak lortzeko zer egin daitekeen? Edo zer gauza, hau da, imaginazioa behar dugu. Ez bakarrik bai komunikabide publikoetatik, baina baita ere, adibidez, lehen esan bezala, zientzia katedraren ikuspuntutik egiten ari den komunikazio lan hori, baina edozein konkurtso, edozein lan, begibistan jartzeko egiten den lan eskerga hori. Berarekin guztiz ados eta horri osatzearen, ez da? Beste barik, oso lotuta dagoelako kontzientzia izatea, genero kontzientzia. Kontziente izan behar gara
zelako egoeran gaude, eta horren aurrean neurriak hartu baditugu, eta danok ditugu neurriak gure eskura, danok, emakumeok eta gizonok. Eta gero, hortik aurrera ere bai, pues noski erakunde publikoek, eta bideak, eta gizartea osatzen dugun agente guztiak. Kazetaritzari eta generoari buruzko hezkuntza berrikuntzarako proiektu bat egiten ari zarete. Zertan datza eta zer bultzatu zaituzte horretara? Bueno, proiektua bukatu berri dugu oraintxe bertan, Euskal Herriko Unibertsitateak finantzatutako berrikuntza proiektua, efektibamente bat izan da. Eta, bueno, proiektu horren helburua zan, ikustea informazio idazkeran nola txertatu edo nola landu genero ikuspegiaren txertaketa. Horretarako landu ditugu, honen aipatzen genuen ezta, ikasleen kontzientziazioa, zein garrantzia ematen dioten ikasleek informazioaren idazkeran genero ikuspegia kontutan izatea. Gai aukeratzerakoan, iturria kontsultatzerakoan, idazkera edo lenguaia inklusiua, baita bereien prestakuntza, zein prestakuntza jaso duten, haien ibilbidean zehar, eskolatik hasi eta gaur egunera arte, unibertsitatean egon arte, eta hirugarrenez bereien gaitasuna. Ze gaitasun duten informazio sexistak edo sexismoa identifikatzeko informazioan. Zer bultzatu gaituen proiektu hau eskatzera, bueno, pues solo esaldi honetan lantzen ari garan gai honek, pues edabideetan, kasetaritzan, publizitate arloan edo ikusentzunezkoetan, oraindik ere sexismoa oso presente dago, horren isla ere bada gizartean, eta horrek izugarrezko garrantzia dauka, iritzi publikoaren eraketan, eta aurreko galdera askotan komentatu ditugun puntuetan baita. Orduan, claro, guk, gure ikasleak, guk hemen unibertsitatean ditugu, bihar kasetari izango diren ikasleak, bihar publizitate kanpainak diseinatuko dituzten publizistak, edo ikusentzunezkoak sortuko dituztenak. Orduan, claro, aukera paregabea da, eta oso importantea, erronka. Orduan, bueno, pues, lehen esaten genuen bezala, haien prestakuntzan gai hau lantzaren garrantziak motibatu gaitu batez ere. Eta oso oso interesgarria izan da. Baita, Leirek lehen aipatu duen erradikaltasun horretik abiatuta, konbentzituta gaudelako, kasetaritza ona ezin da inoiz gizonkeria oinarritu. Hau da, inork argitaratzen baldin badu Argentinatik bidaiatzen zeuden bi emakume hil dituztela, ia argitaratzen baldin badu, hori txarto dago, bakarrik ez zeuden bi ziren. Hau da, hori espainolez inoiz ikusitu dugu, asesina da dos mujeres que viajaban solas por Argentina. Hori gezurra da, hori kasetaritza txarra da. Orduan, kasetaritza txarra den heinean, eta hau komunikazio fakultate bat den heinean, eta hemen kasetaritza ona bultzatu nahi dugu lan honetan, orduan, hori ikusita, ba, benetan landu behar dugu, genero ikuspuntutik zer egin daitekeen hobeto, zer irakatz dezakegu hobeto, zeren gero benetako kasetaritzan, benetako egunkaritan, aldizkaritan, telebista programetan, ikusten ditugu horrelako gizonkeri kasu grabeak. Orduan, horri nola aurre egin diezaiokegu? Ba, hemendikan batzutan ortografia gauzak aipatzen ditugu moduan, edo beste titular bat nola egin behar den, edo azpititular bat nola idatzi behar den, edo zein den postu bebikoitzaren arau hori, eta zeintzuk diren kasetaritzaren oinarriak, eta guzti hori, eta deontologia irakasten dugu moduan, ere guk ikusi dugunez, hor arazo bat dagoela, horri aurre egin behar diogu, baina ez bakarrik generoarekin edo feminismoarekin atxikimendu sendoa dugulako, baizik eta kasetaritza ona egiteko modu bakarra arazo horiei aurre egitean dagoelako. Hori da, bai, ikarak oso ondo azpimarratu duen bezala, gu berrikuntza proiektu bat izan dugu orain, baina bueno, hau ez da gure lehenengo proiektua. Bitartez ikerketa talde honetan, Mani Jose Kantalapiedrak zuzentzen duen talde honetan, aspalditik daramagu ikerketa ildo honetan lanean, generoa, komunikazioa eta hezkuntza deituriko ikerketa lerro honetan, eta claro, gure abia puntua beti da berdina, ezta? Berdintasuna, osea ezin dela kalitatezko kasetaritzarik egin, berdintasuna respetatzen ez bada. Oganda, kalitatezko kasetaritza egiteko, pues, genero ikuspegia txertatuta egon behar dela.
bestela, bueno, kazetaritzaren oinarrizko jarraibide batzuk ez ditugulako respetatzen. Osea, hori horrela feministago izan edo genero ikuspegiaren txertaketa era intensoagoan defendatu ez, osea, ezin da eztabaidan jarri. Orduan, bueno, pues hortik abiatuta, hipotesi horretatik abiatuta eta gainera hala landu dugulako teoria mailan eta ikerketarloan, pos horrela garatu dugu azkenengo proiektu hau dela berrikuntza proiektua eta irakaskuntzan zentratzen den proiektu bat. Zer emaitza harritu zaituzte ikerketa honetan? Bueno, pues oso emaitza kuriosoak izan ditugu, ez da iker? Bai, batez ere badago ere arrakala bat, arrakala garrantzitsu bat, gure ikasleek nola ikusten duten euren burua eta gero benetan zeintzuk diren euren habilidadeak sexismoa aurkitzerakoan, ez da? Euren burua, baina, sorionez, feministak txat hartzen dute euren burua, orduan, alde horretatik ondo, oda bide hori eginda dago, eta feminismoak egin du bide luzea momentu netara heldu arte. Baina hor, hitzetik hortzera, pasatu behar dugunez, goza da, nahi hori, edo eurek euren burua, ze ondo ikusten duten, eta ze feminista ikusten duten euren burua, ba, bueno, ea nola lortzen dugu benetako habilidadea eta benetako gaitasuna. Alde batetik oso pozik, bueno, guk hiru maila aztertu ditugu lehenengo fase honetan, eta izan da, ba, zenbateko kontzientziazioa daukaten, ez da? Hau da, zenbateko garrantzia ematen dioten genero ikuspegia txertatzeari informazio baten idazkeran. Eta horrez emaitza oso onak, oza, marreko eskala batean, 9 baten bueltan zebiltzan asko. Eta hor da, bueno, oso pozik egun den, lorpen importante bat iruditzen zaigulako. Gero galdetu diegunean edo, bueno, pues, elkarrizketatu ditugunean, beraien prestakuntzari buruz, bere bai harritu gaitu ze askok gehienek jaso dute prestakuntza, batzuk eskolan, beste batzuk institutuan, beste batzuk unibertsitatean, eta askok era informalean ere bai, unibertsitatetik kanpo edo institututik kanpo egindako ikastaroetan. Baina, claro, gero etorri zen buelta eta jarri genizkien hainbat informazio, 20 titular ziren, gehienak sexistak eta batzuk ez ziren, bueno, pues berdintasuna respetatzen zutenak. Eta, claro, beraiek daukaten gaitasuna sexismoa detektatzeko, pues bai ikusi dugu mugatuagoa dela. Osea, badaukate kontzientziazio maila importante bat, jaso dute prestakuntza, baina oraindik gaitasun horretan, pues sakondu behar dugu ze pues lehenik erreke aipatu duen titular hori adibidez, pues askok ez zuten ikusten sexista bezala eta beste apurrak eskandalosoagoak diren beste batzuk ere ez. Orduan, bueno, pues hor ja hasiera izan genuen posa, lehenengo galdetan, lehenengo partetan izan genuen posa, hor ja bueno, izan genuen, bueno, pues hemen dekogu erronka oso importantea eta oso interesgarrean eta horri heltzeko prest gabitza orain lanean bigarren. Bigarren burua etortzen zaizkitzen bait titular, ez da? Ikerketa gaztelaniaz egin genuen. Kondenan un hombre por tener sexo con su mujer. Bueno, ni de aquí dala, zure emazterekin sexu izatea delitu ez da herri honetan, ez da? Bere emakumea bortxatu duelako izango zen, hori bai delitua dela. Eta horri bezala, beste hainbat adibide batzuk grabeagoak, beste batzuk harinagoak, baina hor ikusteko gizartea sexista da, gu sexista gara, hori bai, guk ez dugu sexista izan nahi. Orduan, hortik abiatuta, nola lortu dezakegu gizartea bere lortu nahi duen hori lortzea komunikazioa erabilita, ez da? Zeren, beste alorretan ere, adibidez, arrazakerian edo, bueno, gure kasuan hezkuntza gutxituen egoera, edo eta adibidez, edo ezin duen mugimenduaren aldarrikapen horietan ere, hizkuntza aldaketak egon dira, beraz, nola lortu dezakegu komunikazioaren ikuspuntutik ere, ba, beste tresna bat eskaintzea gizarteari, ba, bide honetan aurrera egiteko. Bide handia egin da aurretikan eta guk bide horretan errotu dugu gure lana aurrera egiteko. Egin zutelako egiten ari gara eta hemendik aurrera uste dugu bidea hobera joan behar da, eta nahi ez. Badugu zer egin, bai.